Atzo erregeak, Espainiako erregeak eman botazuen diskursoaren arira, pandemian eskutatu zela edo babestu egin zela esan dezakegu, behar ziren gauzetaz egin ez alizateko. Azken finean, ikusten dute bere diskursoa esan guratxua guadela, esan ez duen arengatik, esan duen arengatik baino. Bere diskursoan inolako aipamenik ez egin, Ez e, monarkia, monarkiaren kasu, ustelkeri kasu horietan, ez du inolako aipamenik egin, ez du egin ere inolako referentziarik eta aipamenik Euskal Herria eta Katalunian planteatuta dauden arazo, e, lurralde arazoetaz, hortaz ere inolako deklarazio hori edo ipamenik ez zuen egin eta bestalde batetik ere bera e, indar armatuen buru izan da militar golpistek egin zuten planteamentuari ere inolako referentziarik ez zuen egin. Beraz, esanguratsuagoa esan ez zuenarengatik, esan zuenarengatik, baino eta esandako gauzen artean ere azpimarragarria da eta usteet esanguratsua dela ere. E, egin zuen referentzia frankismoari eta diktadurari. Uste, ez dela onartezina onarte dela, e, berak egindako erreferentzi hori ze azken finean, frankismoa eta diktadurapean gertatu ziren hainbat gauzak bere, bere ustez murriztu egiten diziren enfrentamentu eta zatiketari. Horrek adierazten du monarkiak konzeptzioa dun diktadurari buruz konzeptzioa izan dun transizio urte luze hauetan saldu den mezu horretaz eta horrek erakusten du ere errege honek ez duela inolako kultura demokratikorik ikasi hainbat urteetan.